Gaurko hitzaldi honen lelua edo lemia da abertzaleen arteko kolaborazioa. Eta orduan, nik ingo dutzuet igual galdera batzuk edo hori, eta pero zeuek erantzune alizateko. Como en veranos anteriores, pues este año también pues tenemos el gusto de tener aquí a Joseba y a Juan Carlos Goyenechea, y que nos van a hablar un poco pues, de la colaboración entre abertzales o nacionalistas. Entonces les voy a hacer unas preguntas, y unas preguntas cronológicamente para que ellos nos vayan diciendo un poco cómo han visto un poco, tanto desde el punto de vista de Euskal Alkartasuna, la historia de este país. Y entonces, como ellos son unos referentes también del partido a nivel de Vizcaya y a nivel nacional, que nos vayan contando un poquito pues cómo vieron pues la fundación, la escisión, etcétera. Entonces, igual lehenengo galderia da, edo igual lehenengo enfokia, igual bai kontutan hartzeko, edo igual epatu beharreko esan, igual trantzizioa, ez? Euskal Herrian, zelan bizi izan zen trantzizioa. Hor zain atrapa gaitu, Bai, zuzun galderak enbi basenik. Hor zain atrapa, nos ha cogido unos ahí, nosotros preveíamos otra cosa. En aras al oso, pues ahora sí me acuerdo. Ya gogora dute magara, ezta? Gu batez be, transizio horretan Bermio, apurtxu bete, berezi zau esan problematiki. Segu 1900 da hirurogeta ama sortzi esan zirenengo hauteskundiek. Eta niriko adarzatan udal hauteskundiek Frankon erak eta egoera pasata gero. Eta nirito gazatan orduen PNV-etik aurkeztute Bermioko udaletzen zinegotzi goti. Kontxi gordau, niaz batera edo bizu batera onkinetan, kukordun 10 urte gitxikora bela okiten gendun. Eta transizio zelan juntakun. Alde batetik ezer jakin barik, ez parte hartun barik, PNV-etik kanpo. Sin haber ni sabido ni entrado en el tema, nos vimos fuera de la organización del PNV, porque alguien, pues, para erradicar el mal, optó que una organización Bermiokue miletas aspire una fileo kitzen ebena, euneko 10 herri batekue, el 10% de la población era afiliado al PNV. 1700. Pero claro, hori orduen gure izan dauinak gestiona alango organizazio bat PNV-kulako ondana, saldarra eurentzako dana akanpora bota behar. Eurek osatu dinue. Nik uste dute momentu harretan Euskal Herrize galduin zaula. Orduen transizioa hor pasagen duguk. Dinot, alderdi moduen eta alderdi abertzale baten onkeran, joko horretan zelan onginen. Transizioa orduen orokorrien defendatute gendun guk, PNV-kue ginelelako, azikeratan. Orain esan aldot, transizioa esan dela engainu bat. Euskal Herrizentzako orain dau hori ziurtatzen. Eta arrazoirik emon barik ezker abertzale munduri, zekaro horronda guetzako arrezido horma bat eta da indar militara. Guk defenditen gendun nahi dugule, orain defenditen dugu moduen independentzize, baie bide baketsuetatik, bide demokratikutatik, eta beste batzuk onzien beste bide batetik. Orduen, arek esaten zauina akabunik, zati baten errozo emon bihar dautzat. Ez transizio benetan, eta karamelolik nagozizena transizio horretan,
zan amnistize, egon zauina, dorduen pentsak endun dana, eta kuk eta kalera, eta beste. Hemen amnistize bakarrik lortu dauina da, Frankon denporako garrie da posgerra ondana, arek amnistieti. Eta astutie, arekin jauen barbaridadiek, herri hontan, arek ezin zila amnistiatu. Eko lortu da, horri dinotzu orain. No, es que gu amnistizen barruen, dentro de aquella amnistía famosa de los que han salido bien parados, han sido todos los asesinos y todos los dictadores que funcionaron en la época franquista y posfranquista. Aquellos están libres a través de esa amnistía. Da ez, askotan, etako gentie, horren bidie, dinuela konzu, ordu nozara bai gero bebai. Eta hemen amaitzu da amnistia. Nietzako hori da, labur errekorri da, hasierako gauze baten. Eta gero, transizio horretan, gurituko zaku, bigarren legaldizen, onginen kanpuen Bermioko esan ginenak PNV-kuek, eta sortu gendun talde bat, Bermioka Berkideak, eta Bermioka Berkideak legez aurkeztu ginen udaletxea. Eta lau zinegotzi atera gendun. Irebaz esan PNV-ek, eta gero, etorzan, apurketa nagozi zaue PNV hartan, Naparrak arepetanak kalera botatzuen, eta gero hostien Eusko Alkartasuna sortu zen. Labur esan da, hori izango litzeke, hasierako transizio hori zozelan kokatzeko, ez da? Arratzalde ondan hori, eukiot esperantzia laro eta zitzik aurrera kontateko. Hau da, Eusko Alkartasunen ibilbidetik aurrera. Baina honen birri izan dut gogorafen bat atzerut, zela bizan dugun transizioa. Seguru bakotxak hemen transizioa bizi duela, geure bibentziakin, baina danotakigu, Franko izanian, 1975an, ilusio handia sortu zen herri honetan. Alderdiak legalizazirian, akordatzariek, PC Partido Komunisti legalizazan aste santu batzutan, gero inzian hauteskunde general batzuk, horren aurretik momentu garantzitu bat bizizan genduan, nipetzen dut abertzale guztiok, eta da, ikurrinaren legalizazioa, ikurrina ipin izanean lehenengo sudaletxitan eta hori txabe, Lekitxon beste egito handi bat izan zen, indar handi bihu esan transizioan. Ezkerra abertzale munduko jentia eta alderdi nazionalistin inguruko jentia. Lekitxon okupa gendunean batzok izia inkautu eta eguena eta hori txabe geuk okupa eta gero hartu gendunien be, hori batzok idarra, beste momentu unkigarri bat izan zen. Transizioan honetxek indar bizak eguazan azikeran eta ilusio handi bat. Azikeran, iake lelua dan abertzalein arteko elkarlana, nik esan nahi dut, amnistiaen aldeko entzierruetan, konzentrazioetan hori, geu egoten ginean. Ni neu egoten nintzen, Lekitxon Elixan emuzkoen nire egurra eta atara gaitxu zenean, eta ez ni bakarrik, Eusko Alkartasunako jente asko bebauan, Ramon Botxo eta beste batzupen niko goratzen dudaz angeua zana, ezta? Dano pentsaten genduan, amnistia hori lortu ezkero, eta pehitxingo bala. Eta gero, beren barruen eukibazan beste estizio batzuk eta beste estabe batzuk eta jarraitzu eban. Horrek apurtxu bat kutsatu egin dau eta beti nazta dau edo beti kontamina dau abertzaleen arteko alkarlana. Gero sortu zirean beste indar batzuk, Euskaiko eskerra, eskerra abertzaleen barruan sortu zen, eta horrek indarrak izan ziren apurtxu bat eguazanak transizioa martxan, ez? Eusko Alderdi Jeltzalea, gero herri batasuna zana eta Euskaiko eskerra, eta herri zietan zelan zen alkarlana, gatxa, baina eguan. Momentu gogorrape izan dugu, adibidez, bakin aldeko manifestazioak egon ziren Bilbon gogoratzen zelako enfrentamentuk izan gendu zen Bilboko San Antoneko zubidean lekitxarren kontra, ez? Euki gendu zelako ezkerra abertzalekuak geure jentiari oiuka eta zarataka eta, horrek ekarri ban, handik egun bira, ni orduan gazte nintzen, PNV-ko juntako nintzen orduan denporan, batu biharrak trinketetxian, Santibroguar, Damaso, neu, da beste dozena bat pertsona batu ginean, baki ipintxeko esaten genduan Bilbon emondi zen enfrentamentuak, izan dira enfrentamentuak, geure artean da ditzabe, baina herrizian alkarreaz bizi behar dugu. Orduan bakia lortu behar dugu. Eta egin genduan dokumento bat, sinatu ebanak Eusko Alderdi Jeltzaleak eta bere momentuan
herri batasuna bestean existituen orduan. Orduan jasiko presidentia zen bera Ebroguarda, baina ezker abertzaleko jentiak, ez juteko garatzao, zebakizu enfrentamendu ikon zila lekitxon kalietan, da tabernetan, eta bar. Orduan, transizioa gatsa izan zen, depora gatsa, baina ilusio handikoa, bai. Niputzen dut ganera gerria pasabenak eta haren testimonio guztiak eta ditzabe, gutzako, ikurrak zirian. Eta orduan, ilusio handizaz, abertzaleen arteko alkarlana gatsa zen. Eta gero sortu zirian, Juan Carlosek esan da moduran, alderdi guztietan eguan, untxapurtxo bat ezkanen urtetan gertau dana, ez? Edo zein alderdi indar politiko barruetan gertau zirian ikamikak edo eztabaidak eta rekomposizio bat inzan, ez? Adibidez, Bermiotarrak espulsabi bezen PNV-tik, Naparrape bai, espulsabi bezen PNV-tik, Nafarroako organizazio zua, PNV azikerako jenti esanak gero, jente gehiago inkorporaten jun zan, bakizu beti poderia dagoen lekun batzuk, ordurarte zin, suma betxen dira, eta, horretxek izan zin transizioko seinalerik handizenak. Zoritxarrez, violentziak, nik eukiot, gero kontakot, beste gauza bat. Eta hori zen, markata eguala bebai violentziaz, edo betzaten dut, etaren horreaz, eta horrek beti kutsatze ban, beti zailtze ban abertzalien arteko elkarlana. Gero guale, historizien da bero, ipatu duzu bai, Euskal Kartasunan jatorriza, orduan, ipatu duzu Nafarroako espulsioa, Bermeoko organizazio lokala da bai, orduan, ekipo bai, Joseba Gaztia zala bai, momentu hartan bai, egin egon zinean, momentu hartan bai, orduan, zelan bizi izan zen duen bai, Euskal Kartasunan sorreria, nondik izan zan, zelan izan zan, eta hori hasiko naz da gero txikotza, Juan Carlos Eri, borobiltzen. Esan dute modura, indar politiko guztietan eguazan, ikamikak eta, tentzinoiak eta rekomposizioa zehon dinoko, urtegitxira gauza asko pasazidean. Transizioa izan zen, ontsu esan gaitu nien, Rosa Maria Mateo izango dela, Televisión Españolako arduan, esan, transizioko irudi bat, informe semanaleko presentadoria, transizioko musa tariko bat, eta ez da dago garatzen dugu. Lehenengoko Eusko Jaurlaritza sortu zanean, lehenengoko Euskal Kontseilu Generala, eta, lehenengo Rubial egon zan, presidente, gero Carlos Garaikoetxea, eta gero irabazi zinean hauteskundeak Carlos Garaikoetxea izan lehendakari. Sortu birzan, dana guan etxeko. Udaletxeak 1989an eratu zirian esan da modura Juan Carlosek, baina Eusko Jaurlaritza, ez dakit izan zen lehenengua, 81 edo hortxe bueltan, pentsatzen du, 81. Orduan, esan, diputazioak martxan ipini bihar. Eusko Jaurlaritza martxan ipini bihar. Lehenengo Eusko Jaurlaritza zanean, lakoara joan zirian, eta lakoan zan, geriatriko bat izateko zana, gela handiak eta topa ebezen bulegutan, bainerak, erretira barik ondinoko, geriatrikuntzako bainera zirenak ondinoko kentzeko. Hori etxenik kontauzkun behin batzuri, horrelantxe zala, sartu zila despatxura eta bainerak topa ebezela. Ordu lehenengo bihartxa zanare bainerak kendu, maiak ipini, pintxau, eta apurtxua martxan ipini Eusko Jaurlaritza. Karo, zelan ipini Eusko Jaurlaritza martxan eta zen ipini diputazioak. Batzuk, pentsatzen genduan, indartzu izan bezala Eusko Jaurlaritza, eta Eusko Jaurlaritzak batze euskula guztiok, ez? Eta orduan hasi ziren beste batzuk, foralismoen resumbioten nago, bakitza asko gezako zula, simpliz zara, baina, gero galderak edo zehaztapenak egingo dugu. Eta beste batzuk defendite ben, diputazioen papera. Hori dela eta ez dela, sortu zen iskanbila handi bat, herri honetan, Eusko Alderdi Jeltzalearen barruan, eta baitxa Ezker Abertzalean, eta iskanbila hori zen, Abertzalean bilan. Zeinek euki birban prevalentzia edo nagusitxasuna, ez? Batzuk pentsatzen genduan Eusko Jaurlaritza izan berzala, eta beste batzuk, ikuste behan, diputazioari emon jakela, bere foraltasuna dela eta injarra. Eta horrek ekarri bazan, iskanbila handiak. Horretan iskanbiletan, aurretko burruketan, kontra egon gininok, bat etxen genduan. Ze adibidez, Bermiotarrak eta Lekitxarrok neurri handi baten, bide diferentik hartu gendu zen lehenengo etapan. Baina bigarren etapa horretan ez, bat etxen genduan. Eta orduan bat pentsatzen gendulez, ikusirik PNV bide foralista bat hartzen eguala,
eta guk garaiko etxea defendiuten gendula, eta Eusko Jaurlaritza potente bat, eta injartzu bat, orduan, hasi ziren movimentu batzuk, hauntxe labur amaitxuko Juan Carlos, eta hasi ziren movimentu batzuk, zeo zer indarren bat sortzeko. Lekitxotik juten ginean, adibidez, pertsona batzuk juten ginen Bilbora. Josua Goitiz, Daneu, eta batzutan beste bat, juten ginean, eta batzen ginean, Zabalburuko etxe baten, pixu baten, Zubiri familiko Andraaren etxe baten, antxe batzen ginean. Zeuekin, besteekin, batzuk PNV marron eguazan, beste batzuk urten eguazan edo botata eguazan. Eta han batzen ginean, Bizkaian monta bergendunok edo antolatu bergendunok, indar barri bat, ondinoko xenipe zeukan. Eta gero, arraskero egin zirian beste movimento batzuk, zu kontaldozu negozu etxe zendunan, frailitan etxen zenduen bilerak horre, eskualde hau bultzatzeko eta horre guztiak, zuke, badakizu horrepe. Eta orduan, azkenean, sortu zen, indar politiko bat, barri bat, lehenengotan siglak izan EA, Eusko Abertzaleak izateko salako. Zer? Estado Aragonés no. Eusko Abertzaleak. Baina hor bezen pasazan, jun zirila, PNV-ko andra bat eta beste abogau, Galdakanoko andra bat eta Bilboko abogau bat, eta jun zirin Madridea eta registraben sigla horrek. Baikiz jelako, edo entzunei belako, edo filtrazio batean salako. Orduan, enkargata eguelez, Nestor Basterretxeari, EAko horregien dibujuta dana, esan zen, iake EA, dagoen enkargata logu eta dana, ez gara izango Eusko Abertzaleak, baina izango gara Eusko Alkartasuna. LSTVB da Eusko Langile Alkartasuna, Solidaria Trabajadores Vascos. Horren baki zaititino da. Orduan, arantxe sortu zanea, Gasteixen, irailean lauan, 86an, eta hor parte principala izan genduan, bai Juan Carlosek, bai Bermiotarrak, bai geuk, eta nire jaten zorizonez, izatia Bizkaiko Ejecutiba Provisionaleko gaztiena. Baina, orduan, esan meritu, antxe geu esan, da egonen bizinean. Gu geure orduen, urte ingendune Bermeoka Berki delegez, onginena urte bete edo udalan pentsatek endulakon konpondu al izango litzekela injauen barbare hori Bermeotara danagotatie okin gendun PNV-ko Arsailuz jauneaz da batzarrak baia bideratu al izango bada ikusi du. Ikusi gendun, ezin dela ikusi gendun ganera konzepto politikutan be ez gendula josten, no casábamos en los temas de políticos, a veces tampoco. Nos reuníamos para ver si había alguna posibilidad de que no ocurriese lo que después ocurrió. Orduen gu, batuten ginen, alde batetik bakarrik onkeran gero horretan laburtietan batun ginen Naparrak azbe bai, zen Naparrak ja ziziren euren problematiki sortzen eta gero Naparrape kaleratu zuen. Baina nietzako Naparratan, igual ez da kontaten, ez da gora dutena ondo, esan ziren tema bi, ardaz bi, bata LTH. Hori dalata, horonzan, nor zer dan. Hau da, Jaurlaritza, gobernu bat, edo da gobernue, edo ezin jagokin beste hiru gobernu, azpitzi izaten. Orduen, hori, konzeptualmente, zan tema bat. Tema bat, gebarak sortu zaguna hasikeratan, Gazteizkue gerozuera pasadana, eta legita zelpago, Eta hori tema konzeptuala esan zen bat. Bigarrena Nafarrana zan, Nafarrak inzauen negoziazio bat orduen Xabier Arzailuz burudala Nafarrako eskoiegaz, eskoi kunetiruek deitxuten zentzoinak, da horren semiek. Horrek gobernura PNV-ek apoieteko orduen Nafarran horrek egoteko gobernuen. Eta orduen Nafarrak hori da nietzako gogorren eurek esan zauena zelan gu
kuneteruk eta kuneterun semikaz gobernuen guk ez duguten hori apoioa. Hori zan, nietzako, askotan iban ez dana kontaten edo azaltzen, bai hori zan, punto garrantzitsu bet. Nafarrak esan zoien, no, nosotros no vamos a apoyar a un gobierno navarro que justo es la derecha recalcitrante de Navarra, o UPN o lo que sea. Nosotros no vamos a apoyar a un gobierno. Y esa gestión lo hizo el señor Arzallus. Hori zan, Naparrak esetze esan zoiena, eta kaleratu zuena. Horrek konzeptu bizek esan zin, nagozizenak, PNV gero triskantza moduen. Akordaten nahi Napar bateaz, ne akordaten izenei, beti astuten daz Naparran izena, onzan, horreduriko, atxara, Bermioko batzok izan orduen, da, Ez, gero onzan horreaz, Barzinagaz da onzan. Eta, etorzen Bermiora, eta onginen, batxarran, pero vamos a ver, eso ikusten que a nosotros nos han echado porque sí, porque el poder, y con nosotros muchos vizcaínos, y muchos guipuzcoanos, y muchos arabeses, han salido de... Orduen, arek esan duzten, hain Moreno, baie, arauetie, regla tie, eta jueza tie. Joder, eureri pasadatzoeniko ditu intzaten, oye, ¿te acuerdas lo que me dijiste? Pues mira, aplícate el cuento. Esa es la mierda. Bueno, bai hori, Naparrakaz, Naparra nagusan dut ikutu, hain bereziz esan delakon, bata LTH bai, ez Naparra LTH esan da orokorrian Euskal Herri mailan, bai, bestie esan da Naparra tokadatzoenan. Gero, gu hasi ginen kontatuko ukitzen gendun, ni bat hartzen zuten nintzen Gasteizera, akoraten nahi orduen, Koldo etorten zan, Rafa Larraina etorten zan, Manu Ibarrondo etorten zan, gu Bermioti zuten ginen, Gimboa zuten nintzen ni, da Nikola Seaz, eta han hasi zan sortzen, zozerin bidu, eta horra sortu zan idei Euskal Alkartasunana, eta horria bolie sartu zen, eta Bermion esati baterako, orduen Bermioko abirikide osue, esan gendun barru sartzen gara. Logikamente hor beti, batzuta oso bari sartzen, puntualmente. Bai gu, Bermioko abirikide legez, egin duen, gu, eara sartzen gara. Hori izan zen movimentu eta sormena Euskal Alkartasunana. Gero Euskal Alkartasuna berak hartun dau forma estatutan onartu zana, da niretzako, aparte de sozial mailan, pauso nagozi bet esan zen deklarati alderdi sozialdemokrata konzeptuek onartut esan dagoena, hortik aparte niretzako lehenagoko artikului da, nagozizena. Partido que se ha creado para lograr, Berbizelandan, la independencia de Euskal Herria, en base socialdemócrata, euskaldun, eta ez da izeren. Lehenagoko artikulu tinuna, ni petxan dut hori markaten dagoela, nik ez da izalderri dipa da hori tinuna. Orduan esan egon. Eta hori zan, Euskal Alkartasunan sormena, Euskal Alkartasuna balizu montzona, hori hor zati zen. Nik hitzeko igual gai honeri, bakarrik hori, esan, Euskal Alkartasuna orduan osatu zen, esan galtzaileen koalizio bat izan ez, esan, nazionalismotik ataratako adarren batzuk, Nafarroako organizazio zua, PNV-koa esan da modura Juan Carlosek, Bermioko zua, Gasteizeko sektore batzuk, bertako PNV-ko militantiok ginen sektore multzo egar bat, Gipuzkoa praktikamente nagusiena, Lekitxon zati handi bat ginean, izak izan hau ginean, baina gero sartu zen bai jente asko ordura arte zebana ikusten beren buru bainun. Igual sana abertzaleia bai, baina sana sentiuten, hau da, ez pentsa Euskal Alkartasuna, es una extinción del PNV, sí, pero no solo eso. Se incorporau zan jente bat Euskadiko eskerren bueltan ibilitzakua, beste jente bat abertzaleia sana, baina ez zebana ikusten PNV-en beren burua, eta eskerra abertzalein bez, orduan,
bere karakter sozialdemokrata horrek aurrerakoia eta hain argi izendatzia beren buruari eta 86ko kongresuan, 86an, kongresuan bertan, lehenengoko artikuluan ipintzia independentzien aldeko alderdi bat zarela eta kostasan, ze orduan presidente eukauna Carlos ez pentsa bueltak emon birixabazan eta bihurtuin birixabazan aceptateko, porque costó un poco en el Congreso del 86. La enmienda fue presentada por Imanol Beristain, de Motrico, sautze zu, Hemen sautu gendu, baina hemen sautzen dugu, beren alabia lekitxarra dugu. Hori, da Imanol askote aspaldizik sautzen dugu. Es que, algo artículo, independencia, un partido que se ha creado para conseguir el Estado Vasco independiente. Un Estado Vasco independiente, hori. Eta, bueno, barduan, alantxe sortu zen Euskal Alkartasuna. Sortu zen eta ganera euskuen, betiku, poderiak etxen da bena. Gu sortu ginean, irailian lauan, eta ipini eusku zen hauteskundiak handik hile bira. Pentsa horiek, trastasoa bat handi jartu guen dula. Baina ze pasa zan, ilusio handi bat egualez, bata zirean emaitza batzuk oso politak. Eta horrek resultatuak izan da gero, 86an, gero izan kongresua, Iruñan, kongresu fundazionala. Orduan figura historiko importantiko zen alderdiak barruan, Kuerda, Donostiko alkatea gero izango zana, eta bar. Urrengo municipaletan ondinoko edukin duen ezito handi jau. Lortu gendu zen Gasteixeko eta Donostiko alkatetzak, eta Gipuzkoako diputazioa. Okerrezpan hau, burua ez da. Bai, exactamente. Orduan, apurtxo bat jota gaurko interventziora edo gaurko harira, Bizkaiko kostaldean alkarlanak horrek, horrek ekarri ban, emaitza horrek, udal hauteskundetako emaitza horrek ekarri ban, errealidade bat diferentia, kostaldean orokorrian, ez Bizkaian bakarrik, Gipuzkoan bai, Zarautz, Zumaia, Deba, Ondarru, Lekitxo, Motriku, Bermio, eta orduan, emoban realidade bat, nun eta, Euskal Alkartasuna, eta kasu batzutan bera bakarrik, eta beste batzutan, Ezker Abertzaleko botukin baten ja, PNV erretira algenduna, udaletxitatik, edo gehiago ginena. Eta orduan, Lekitxoko udaletxin izan bilera bat, Juan Carlos beparte zan, neue bai. Ondarru, Lekitxo da Bermio, eukitzeko alkatetza abertzaliak, eta orduan arerizua abertzalion artian, arerizua edo, etzai ez dut esango, arerizua zan PNV. Eta orduan egin zirean, gero periodiko batek korreok ipini ban mugura La Repúblicas Bálticas, ez? Nun eta, funtzionatzen genduan, por encima de nuestros partidos, rompiendo un poco nosotros la disciplina DEA y Herri Batasuna de estas localidades rompiendo también su propia disciplina de la izquierda abertzale. Orduan, éramos un poco unas repúblicas bálticas porque no atendíamos ni a unos ni a otros. Éramos de esa estructura, baina ginean kostakubak, ezta? Eta alantxek egin duen batzar hori, eta osatu zirean Ondarru, eta Lekitxon eta Bermion, alkatetza abertzaliak, Loren Arkotxa Ondarruko alkate, San Miguel Lekitxokua eta Goienetxea Bermiogua. Urrengo doitu edo hori, batu zure basan alkatetza ezberdinak edo bai sortu zila kostaldean, eta horrepa, eragin bat eukioan bai Ardanza lehendakari izateko orduan, Euskal Alkartasuna gobernuan eguan bai, baina Mosinio bat hartu zidan, independentzia. Horretarri elkarri ebana, ez? Horretu bai, alderdi mailan edo Euskal Alkartasuna mailan bai, beste hito bat bizi izaban momentu hartan. Horretan urtietan, esan zalenago legislaturi laota emeretzi. Esparkatu larota Maikel laota maus. Hori zen, ni alkate honen zena, lehenangoko urtiek Herri Batasunako talde municipalean botu esker. Hombre, ez esanik ez, Ezker Abertzaleko jentik eta munduek inoiz etxu erregalaten, han ingendun dokumentua
sinategi ondun bizon artien, ze herri batasunako baita be, batez be Bermion, okin zauien edukazioa PNV-kun gana zuteko, harina hurek esan zilakon irabazliek, ez da, barrota marboto txik edo azidozko guri. Eta esan txoi, makoraten nahi, orain da una konsejalak esan duztela, hasi gartzen gota gaitzu. Bueno, orduen gu presgau zuekaz, anan gontuteko, gendun dokumento bat, eta alan hartu gendun alkatetza. Bai, urter hortan, o legislatura hortan, ba, bueno, konzeptu soberanismo aldien argiokin gendulez, dalenalko artikuluk hori agintzuten zauelez. Orduen osan modan edo momentue, ba, sortu zan, agur zapurtu zan, da hor Estonia, Letonia, Lituania, dorrek karrizek sortu ziren. Eta ganera, Carlose parte hartu zauen, olako herrialde baten, eta guk esan gendun, bueno, zu, independentiste gara, herri batasunak prestongo litzeke alango mozioa presentateko, konsulten ebanik hori presentako dugule, Carlos Garikoetxeari konsulten eban, bakizora etorten zaniko itxaldezek emoten alango baten, eta, bueno, zauzten aurrera, hau presentaken duen mozinue, eta herri bitzen, beti okin bide kontuen, gu bagara esprinterrak, herri batasunako tie esprinti argizoko. Eta arek, inoizko ez tozu zan bai, batotuko eskazak, arek, etxarri harran zen, nabarran. Orduen justo, guk okin badu ja plenu lauen, eurek iruen izaben etxar. Gu postuin gara, beste herri betotiko banera, fenomen. Independentzi mozino horreri, PNV-kuek uste dut ezetxamon duzu hau, ezetxa abstentzik bat, ezetxamon zabi. Bueno, ba, argi okintze guk nondik guzen, ba, ni pentsaten eban, PNV-en egoten nintzeniko alderdi independentisti batala. Nazionaliste alderrez badauz, bai, nazionaliste zalei, bai, onartuten dagoena beste estado baten otien nazio modun be bai, Orduen nazionalisti bai, ez da independentisten arte, orduen da orain behaliaten badi. Ba horrek ekartzauen, orduen onzan Gasteizen, Jaurlaritza bete dute PNV, JPNV, EA eta Euskadiko Eskerraz. Eta automáticamente Arzailuze, bueno, se rompe el gobierno en base a la petición de las mociones de independencia, y bueno, y hace otro gobierno, y siendo este gobierno bat, Soegas. Soe, Jauregui, el hacedor de legal, tiene cojones, nortzukas. Bueno, vaya, orain bebardin, eta estatus barrez efirme daui, bueno, ia zelan desarroletetan orain. Bueno, batezbe, bai, batezbe, han orduen emon zauin adibidea argi dago. Argi dago. Eta gero gu laurtien da, hautsepe bardin izaten dut, Bermio ondino, EH Bildun izen agintxugun dago gaur egunien. Eta beti izaten dut, Bizkaiko kostie, diputazioa dako gaitxuzela, erdera esaten dagoen dejau de la mano de Dios. Azpiegiturak, ez da desarrolleten, inoiz, antzin txapratzu betitzen dago, bai, bidea zati, bai, bueno, hori da, benetako nik ez da izenan esan alda. Da Bermiola ternaliaten da, legitxortu ondarro ez da terneik. Osa, gutxu desan, azpigiturekaz, ez daude, naiz eta orain, bueno, Bizkai buzei, ordu erdik, eske hori bezpada nola ez. Orduen, nietzeko, orain hemen, PNV dau, nik ez da horrepakarren gauzi, dirogiz hau emoten txoela, edo ez, bueno, gauzi da, herritarrak itzen dugule.
ez du golitzen partido politiku bakarrik. Eta batzokiko espazara itxota eta gutera. Hori ez da konzepto politikuen oinarri bete, eta hori nire ustez ondino horregaz pekatu ez da biltz. Eta da hori da ikusten dana, ze guke akauen orduan batxin gineniko hiru alkatiek eta movimiento apurtzu beti, haunek azpigiturenak eta protestateko eta orduan akorraten nahi pradera unzan nahi. Akorraten za pradera inbitizaguniko antzarreunien, Sabin intxaurrak ganeu eta pradera, da jentiek kuño zitzen dago une batera ba. Baie, inoiz dana dauz gaztaten, nire ez da biharrezan hau da, inbeste biharrezan, dana dauz, azpigituretan dauz, joder, la margen derecha, la margen izquierda. Y me parece muy bien, ondo dago. Bai, joder, zu, aur da biltzurain Bermione herritarrak soilubeko tunela ja, joder, hautsek izartu dira, orain dela urtik eskatuten genduko hori. Ganera, maketi eta guztizion zari mintze. Maketiaz Gerniken Bermiora etortezan pradera, Jose Luis Biloa barkatu. Hori gero zan bai. Da ganera mitine hauteskundik udalako listo, ja, firmeta doaingo datzuie. Handa. Tunelak ondinoin bari. Gut esan, geure nortasune eta geure konzeptuek defenditen gendunek, defenditen gendun pentsabarik diruetan eta pentsabarik bakarik azpigituretan. Pentsaten gendun oinarri modu nela personatan beste gauzela paino. Horretan, gure gobernuek udalatan ondirenak horren oinarrizetan jokatute gendun. Hombre, esanik ez atizot ez duten ginen zo azpigiturek zer. Baie, ondino ezako elega. Ez da itzi inoiz aleako azako. Bai hori da egize, hori da benetan eta nau berbetan hasi motrikuia da koltobidi, perez, orain debako subize usiatzu egon. Bai hasi ondarrutik legeitxo elantxobe bertan espazu ez du inorbe. Nos queda la leche. Mundeka, Bermio, Bakillo, azpigiture mailan benetan oso nivel beste erako batzutan baino balango hau eta. Ni atzo, Kasturtik etorritzen sartu nitzen hori dinoina la autopista Maskara del Mundo eso no va bakarrik etorritzen ez da zen. Kamioirik ezin horrezte. Supersur. Da hori behin gudaue legaldi honetan bigarren fasi. Eta gudaue arena zetiz Portugaletera nik ez dinot ez dan abiar, beste egune batzut dauz Bizkaizen eta nik ez da kastigu bada euretaikuk ez dauzelakon. Bermien onsien lagurte. Bai benetan, nire konzeptu lagurtin ondana, aretan lagurtitan intzauen gauzek, neukintzaz intaztartu. Horretxe da, justizutan horretako lagurtiek, eneien hon alkate, hori dau nire kontrako joku egiten da. Espaote nik hartun parterik hor. Bai ganera intzauie, gestino mailan, gestino niko zu dauna dirorik, bai gestino mailan, ekonomikamente hundidu Bermioko dala. Hundidu. Hori egiz da. 4 urte, 7 urte darugu darpizataten gauz. Obrak egin da zorrak azitzi. Obrak egin joez batek lotuteko esan da lotu ez. Da arepe, gote esan, 4 urte ondie, da pentsatu jentiek ganea, Bermio peneuik ere basi da, bale. Eta izaskun daulez Europan, darkoreka daulez jefe, mentorko de diruela de Dios. Arruin egin jau Bermioko udaletxe horrela, nagurtitan ondizena gestionatzen. Da, hori da, desastre izan dilako, gestionuen, nien esaten persona txarrak, persona honak, ez ezebe, bai desastre. Orain arte,
hori izan da apurtzu bete bidie. Nik gehitxu bakarrik horrei buruz, nik uste dute etapa bat aurretik, hau da, Eusko Alkartasuna eta Herri Batasuna eta egon aurretik kostako udaletxeetan, PNV-ek guazala honek erriz jok boto, granero de botos esaten dana. Berera zirin botuak gehienak, eta zebazan, zaintzen, zebazan maitxe, edo zebazan maitxe zan nahi dutzut, zebazan bihar diren infrastrukturak etxen, da hori txabe, eskatzen zirinak behitzen. Eusko Alkartasuna eta Herri Batasunako jentia egotia honetan udaletxitan, horrek arriban alde batetik, ez euskuen eskatzen gendun guztia emoten, baina gu ekina ginean, eta gu beti juten ginean, PNV-kukana espazan sozialistakana, eta eskatzen, venga, autobusen parada bat nahi dugu ipini, ambulatu zen aurrean. Edo nahi dugu, hau bestia, edo nahi dugu polikeldotik bat, eta gero hausartak izan ginen etxeko. Eta gero, abertzaleien arteko elkarlanean beste gauza bat nahi dut azpimarratu, eta da. Nik 12 urten joaz udaletxean, eta gestinoean neure buruan 4, Eusko Alkartasuna 8. Baina gauza bat baina dut argitzi. Ezker abertzalea ez da izan sekula instituzio salia. Ganera untxe aspaldi joan berabe evoluzionan ja, klaudanak aldatu behar moruan. Baina ez da izan goi mailako instituzio salia. Madridera bagoiaz, ez goiaz. Jute zirian, porque de hecho bertan hileben hori bebai, zelan da, Muguruza. Eta jute zirian, baina legebiltzarrera jute zirian, baina zirin juten. Baina bai euki dau bokazio bat eta da herri udal bokazio bat. Eta horretan, esango dut, geue saliak baginean eurape bai. Eta gestinoian, adibidez, ez dago hemen Ezker Abertzaleko inor, baina Loren Arkotxa, sana Ondarruko alkate, Loren Arkotxak ez dukan problemarik. Madridera juteko eskatzen ministrua, sana hori Riojanua, ez dakizen zan. Nahi dut, hauxe laguntzia, da Europako proiektun bitxartez edo laguntza bitxartez aldoten hau edo besti lortu. Beraz, alkarlan horrek, Ezker Abertzalea eta gure arteko, alkarlan horrek ekarri ban herri honentzako, nik pentsatzen dut, lorpen asko. Eta gestino politxain zan, egon zirin rekursuntzako, eta jakin jabe bai, PNV orduan, zala, zailu zen PNV, Makua eta gero Jose Luis Bilbon, Pradera. Pradera ez ni tan mal, Pradera ez konpondu ginean ala nolan, Villanueva beren txokorraz da, en fin. Gure aldertzen dut giban beste hito garrantzitsu bat, da izana garazi... Hori baina puntualizazio bi. Bai. Gu ongineniko gobernuen ongaran guztietan da, lehenan kolegialdu zen, sartu ginen elkarte ezbardin batzutan PNV ez dana sartzi izan, inondik inorabe. Eta horrek ziren UEMA, UEMA, gu hazikaratan argi opinen duen, euskari jopakarrik ezin dugula bandu. UEMA, hor dago Pontxi, Bibiar, lehendakari horde, ez da lehendakari bezan bazara. Lehendakari bai. Hor argi opinen duen. Egatik herri gitzi. Abestik Herri Batasunako udalak eurek udalak ziren. Eudima, ez da zen entzun basu inoiz, Eudima sortu zen, horretan Eusko Alkartasunatik udalatera bialdu euskun mozinu bat aurrera aterateko, orduen Joseba Azkarra, zan ardura dune, eta berak bialdute. Eudima da Euskadiko udalen insumisu eman komunidadea. Hori dela eta gu parte hartzen gendun. Eusko Alkartasunako alkatetza bakarra geu eta besteanak atzeko. Hemen argi, batez behe, persona abilek, alkatik usurbilik gulin izan, Onda, nik esaten eutxiena da, gu insumisu garla, bai insumisu, hau da, kaja de rekurtaz kendu gendun, ez da udalatan no funcionaba la caja de rekurtaz. Talla besan etxen, ni nada, hori kendu gendun. Eso conllevó a denuncias y, a juicios.
Zutara zu ginen. Yo salí libre y sin embargo a Murúa le cayeron no sé cuántos años de Murúa como alcalde de Zarauz, que también quitó la caja de reportaje y todo el tema. Eudima, udalbiltzan, bai, beti gara, gero horbe apurtu zan, Udalbiltzan. bai, eta gero goraipatu behar dana da, horretan denporatan eta gerokuetan bebai, subilana hori mundue eta Ezkerra Abertzalee hori mundue pausuek emoten ikusirik dagozela gitxik-gitxike, inok ez dagoena pentsatezan, iraultzan matu hori, itxiko dagoena, goraipatu behar dana, da Salmintzaurrak izango lana. Hor da, ni beraz batzar askotara zuten nintzen, araia da askotan zuten ginen, da araian batzar ezberdin batzuk egin gendun, jente oso plurala, mediatika mundakue, sindikal mundakue, politika alderdi ezberdinetakuek, personalidadiek, eta horretzen ziren batzarrak, horretzen ziren zorratu gauzek, eta ni pentsaten dut amaiera baten heldu garala, momentu honetan, heldu gara nara, ezta? Zorionez. Hori bai gureko nuke goraipatuti, Sabinekin zauen kristolako gana, horre lan. Igual beste hito batzuk beratzen dago, igual Laburtu dago. Osatuko dailako. Epatziarren igual urrengokua da izango zen Lizarra Garazi, ez? Epoka hori, alderdiak dut papela guzti horretan, eta gero horraz lotuta, 2001 batean, Ibarretxe, Plan Ibarretxe, eta konsultias. Nik kasu gitxien modela bide, neupe gauza bate perdizan nahi dut. Eta da, onarte kontatu histori guztia, alantzek izan da Juan Carlos esan da modura, sartu ginean horretan, da udalbiltza eta horretan da guztietan dari, baina gero Ezkerra Abertzalean behemozan beste hito bat emozan. Eta da, momentu baten, eurak ponentzi bat egin barruan, oldartzen izenekua, eta orduan ponentzi horregaz, etxe benazan, erdera esatezana, sozializar el sufrimiento. Hau da, gehu txarto pasaten gauz, beraz, dano pasako zu etxarto, gizarte guztiak. Eta zizirian, horrek ekarri bazan, ordurarteko indarre armatuen pertsonak edo numeruak esaten dana, hiltxitatik, pasazan, hiltxera, periodistak, juezak, bestelako profesionalak, bestelako funtzionarizuak eta urte gogorrenak. Horrek ekarri ban, horren ondorioz, ilegalizazioa bekarri bazan. Eta ni pentsatu dut hori izan dela gure artean abertzaleon arteko unerik eta latzena, momenturik eta gogorrenak. Ilegalizazioen ostian, pasa ginean lagun izatetik, kontrarizo gogor izatera. Eta geu behar irizu ginean. Eta okupa edo ez okupat horrek ez jakusen tokaten puestuak ginean, zelan ditzezan, traidorik edo, esan dan? Lapurrak, ez? Herrizetan sortu zen, pasa ginean lagun izatetik, derrepente, azarratuta egotera. Eta momentu gogorrak izan zirean, epezatuko gogorrenak. Eta gero etorri zirian beste movimentu batzuk, Lizarra eta Ibarretxe Plana, eta onjan ego zuzenku jarraitzu. Eurek barruen ez hauin, ondo pasa momentu horretan, jente asko barroku izan horren erabakizien alde. Pero donde manda militar, no manda no militar. Lizarra Garazi aluen niri tokazaztan ejecutibe nazionalan egoti, eta arek erabakizek hartun zirinak, ni betxaten dugu hartun gendunek egokizek zirela. Eta dokumentuek
hombre, dokumentu formalak ez bai, dokumentu informalak. Euskal Alkartasuna pasa desantzuan esaten zu. Hori dana bideratuteko hone puntuek onartu bidie. Eta lotuten badau beran dinamikie, gero hasiko bada berriro danak onartu behar dugu. Hori da dokumentu baten puntu bat emitzen gendune. Hori ez hauen firme. Ez hauen guzan firme. Eta dakigu, ze bertan oten zanara batzarratan kontata, zelan eakuek amen egon batzartute, peneuek ukamen oten ziren, batzartute. Etxo izatezan dauna eta bai, izatezan, handauz. Bertan ondanak baten baino gizau komentata. Eta eak imintxon hori eta beste puntu deneak orten bata hori, esatile zu. Ia itxitzen zu dinamiki zauzena lutze horretan, bai ostabe hasiko bazara, ez taulakon biderik pausuk emoteko estadoko ordezkarizikaz eta bar, danon arte, hemen batzingaran danon arte, erabakiku edo aurrera edo atzera. Hori zauin erantzunik eman. Eta gutak igune informa gaitxusena, hortik aurrera zintot ezan, onsana bertan da hori puntue beste alderdizek etxoni mini. Etxoni mini. Onartuko ja ebaitzie, bai gero, ez. Guk onartuten modu danok, onartzie danok onartu behar dugu, gero hori beste pausu moti. Hori akordaten nahi, gero, bueno, Lizarra Garrasiaz badekigu ze pasadan, gero etorzan beste batzar batzuk azpeitzin Loiolan egin zauina, hau da, Euskal Alkartasuni etxo ditzu. Da gero, ardurak eskadute zantzuen Euskal Alkartasunari, eta Euskal Alkartasunari erantzuntzun niri ez da zuen ditzu, nire nahi hor batzara, nik erabakerik ez dut ez parte, nire engana horretaz ez etorri. Hori zan, Loiolako eurek zelan dituzte, da hori be, altarzte zuzan. Borrogisto asko urreratu zirela, zue gazlela da gero peneu esartu zen horretako lan mugu bai. Ibarretxe. Bai, claro. Hau eguan Lizarra Garrasin temporal eta ni eguan, baina Ibarretxen temporal eguan ja ejecutiban, ez da? Eta, bueno, egin izan, Lizarra Garrasi bezotu zen kontestu baten kontuneuk ibida, urtiak bete pasaten joia zen. 25 urte bete zirian Gernikako estatutuna, eta estatutun ondinoko, berreta piku transferentzia guazan falta osatzeko, ekartzeko. Informe bat egin bere momentun informe zubia, lege biltzakide bat eta horita be. Gero batzuk etorri dira, baina ondinoko ordaoz diraute, ez dakizen bat transferentzia ekarri barik. Momentu horretan, aliantzak sindikalape, politika moduan sindikal mundu importanti desati. Aliantzak sindikalape injartuin zirian. Eta ELA eta LAB hasi zirian alkarlanian. Eta aliantza horrek ekarri ban apurtxoa tiratzia Lizarra Garrasitik bebai, eta tiratzia bebai beste testu inguru batetik. Eta da, estatutuen bidea bete da. Hein jau beria, baina 25 urte pasata gero, ikusten da, horrek ez da bela asetzen Euskal Herrien, Euskal Herri txarron nahi ja. Ez? Joan Gorosek aipatu ditu lehen, Letonia, Lituania, Estonia, hau da, urs jauzanean, bitu zen mandazio berri eratu zirian. Europan daoz, gure besteko biztaldeko herriak, badaoz nazioiat izenak. Orduan, aliantza horrek ekarri ban apurtxu bat, errestu egin, eta diagnostiko bat erakarri abertzale guztiziok, zelan, estatuto bidi pasau emizala. Kataluniako ibilbidi moduan, baina guk aurrera txuen genduen reflexio hori. Ze pasazan, PNV barrun hori reflexio egin zala. Ze, claro, PNV injarbizi bata, hor bizente asko dago, korriente asko dago, eta batzuk ezaben, hori realitatea hor dago. Beraz, orduan, gu gehuazan bebai, gobernuan PNV-az. Da gu izan ginean urte horretan, PNV-en akulua. Hori bezan behar da. Gu gehuazan, sostentzen gobernua, baina bebai, zirikatzen PNV ekartzeko posizio,
ez abertzali hautara, baina bai, lehize berbera bilioz usateko Ezker Abertzaleku zilako bakinean, ez dakiz zer, Ezker Abertzaleku bat zila, sprinterrak. Gebe apurtxu bat sprinterra hoi pintxeko PNV geure bidean. Eta egin ezan, hor eukien duen, aliatu batzuk eukien duen. Adibidez, Ibarretxe, eta gero kontu nik da, gure gentia gobernuan orduan denporan, Intxaurraga, Akarraga, gero beste momentu batzutan beste konsejera batzuk pebago esan, harina Gaiastegi, baina gero Arraskero hau Iztueta, eta beste batzuk eta, horrek bazan, Ester berabe bai, Ester Larrañaga, eta orduan, gaur gehu bazan, PNV-az estrategi bat nun eta pauso batzuk emon birzirian. Ze horre pausuak gaur eguneko antecedentitira, gaur egun autogobernu helduko gara laster, pentsatzen dut, baina hori bekontu nik da. Gero 2009an akordio historiko bat, akordio estrategiko bat sinatzen da Euskal Alkartasuna eta Ezker Abertzaleen artean. Horrek ekarriko duena, 2011an Bilduren sorreria, eta 2012an EH Bildu ez, eta 2015 egun pintzen badago zirako EH Bildu. Hor Euskal Alkartasunan papel garrantzitsu bat eduki eban. Lehengoko publikoki azaldu zena da lortu arte. Hori da. Lehengoko kaleratu zena, akordaten nahi hori aurkezpena egin zen, uste dute, Euskaldunan. Lortu arte izeneko... Nestor Basterretxeak egin jako atretzoa. Bera Nestor Epe berbain zau. Eta gero, akordaten nahi Gerniken batuk ginela, da hor pilo bat sindikato adierazi, izena adierazi ez da izadokin zago. Adierazi Euskal Herria. Hori da beste pauso bat publikoki kaleratu zena, eta, horria ni peni okin jot, ez ikusti, Sabine, berak intzagun ala, peni benetan okin jot, eta lagun handiz esan dut, eta Iñakik lagun handiz esan da modukan, ezta. Bai, horre pausuek balizu esan dauie, akabuen, bildu lela hau, eta gero Euskal Herria bildu, jorratzeko, lantzeko, eta orain tokaten jakune da, indartzie, hor dauz, ni nahu orain Bermioko arek emilostilako latigu, batzordie, arek emilosti latigu. Batzordie EH Bilduko hor, 5 lagun gauz eta ezin batun udie dela eta besti dela eta, karo, datorn urtean hautezkun ditauz. Eta Euskal Herria bildutino, hemen herri bakuntzak eto babirola dirue. Eta hori dela eta, lantzen zibi gara, bazkide edo zela bildukide gudagonekin aldau egin, ganera Euskal Alkartasunak eakide eta bildukide esalei bakarrik, eakide esaldi bakarrik bildukide, hori ametik eta urtebetera gitzik-gitzike tokako zakun. Eta gero, orokorrin politika orokorrien, ni postuin nahi benetan estatus politiko barri hori sinatu da modu, sinatuti alde batetik PNV-gaz, eta beste alde batetik, zate batien Podemosek apoieko dauna, hor sozial mailako, justizia sozial mailako arluen, naiz eta bestiek oso virulento dauz horren kontra berbetan, PP-na normala da. Peredukune dakarren modu, neski, kontra dauz da garen ez da hui presenta esebe, estatus politiko barrize bideratuteko. Eta PSOE-ku da batikue. Idoia Mendia, arduradun legez, hor dutaten dau, da gero urteten da batutxak deja de amenazarnos, eta hori antzerkize ikusku dugu, eta ia,
ian benetan ni posin hau oinarriz onartu dena hori garatu inbide, hori desarrolli inbide. Eta hor ikusko da, ia norarte aldan edo norarte algaran batera bideratuteko. Nik esan baimenaz, hemen labur prentsu batengo terderaz fase honetan, porque ikusten do pertsona batzuk, Sí, eso estaba diciendo ahora mismo, que iba a hacer en esta fase un pequeño resumen en Herreras un poquito de lo que ha dicho Juan Carlos y añadiendo alguna cosita. Efectivamente, herederos de Lizarra Garasi y del Plan Ibarretxe, que el Plan Ibarretxe tuvo dos hitos también, acordaros, eso que llamaban los medios Plan Ibarretxe, tuvo dos hitos diferentes. Uno era el nuevo estatuto, que era un nuevo estatus en realidad, algo parecido a la ponencia de autogobierno que ahora se está debatiendo, es decir, era un nuevo estatus prácticamente, y cuyo fiasco, porque acordaros de que Ibarretxe tuvo la valentía de ir al Congreso de los Diputados y de presentar allí cuál era la propuesta política de estatuto, que si se hubiera aceptado, se hubiera tenido que debatir en la Comisión Constitucional, creo que es del Congreso, y allí se hubiera tenido que dar trámite y lectura a ese documento, y luego abrir el periodo de presentación de enmiendas, alegaciones y aportaciones de los grupos y tal. Es decir, no se le dio ninguna alternativa. Él accedió a la presentación del plan, pero se le dio un portazo. Claro, hasta entonces las alianzas estratégicas de Eusko Alkartasuna con el Partido Nacionalista Vasco estaban fundamentadas en esto, en la herencia de Lizarra Garasi y de este proyecto. Primero el del nuevo estatuto y el de la consulta después, ¿no? Es decir, si no se accedía al nuevo estatuto, se iba a hacer una consulta habilitante, es decir, una consulta que tenía cierta legitimidad para conocer la opinión de la población de Euskadi, fundamentalmente, ¿no? Bueno, sí, principalmente porque en Nafarroa no podía ser. Claro, ¿y cuál fue la reacción de nuestros socios? Pues la reacción de nuestros socios fue, el Partido Nacionalista Vasco hicimos una pequeña manifestación con unos carteles que se pusieron en Guernica y en otros sitios una especie de cadena y nos quedamos en una mera protesta y ahí se quedó. Y claro, eso fue, para Eusko Alkartasuna fue eso un hito importante que dijo, bueno, pues con estos aliados en este momento no podemos seguir adelante, porque el PNV claramente además había servido esto para que la deriva de Ibarretxe al PNV prácticamente le expulsaran de su partido de Europa, del partido que luego Partido Popular Europeo, al que dieron cabida al PP de Mariano Rajoy y compañía, y claro, prácticamente en Madrid no tenía capacidad de influencia, y luego todos los sectores moderados del PNV pues estaban contra Ibarretxe de uñas, y claro, el PNV si algo tenía miedo es a perder el poder y la presencia en estos estamentos, siempre lo ha tenido, en Europa y la capacidad de influencia en Madrid, etcétera. Y entonces vimos que ahí no había recorrido. Ibarretxe se retiró, ahora le vemos en sus cuarteles de invierno, y Eusko Alkartasuna inició otra etapa distinta, que fue la de la interlocución y la colaboración, que ya se había trabajado anteriormente por Icharraga y otros, efectivamente, con la izquierda abertzale. Y bueno, ellos estaban en una etapa todavía ilegalizada, dentro ya habían sufrido la escisión de Aralar y las consecuencias de que Aralar fuera cada vez subiendo más para arriba y ellos cada vez más para abajo. En los pueblos se veía que la gente de la izquierda abertzale estaba desorientada y nos decía, algo tenéis que hacer, es decir, los abertzales, en el sentido de que teníamos que colaborar. Y bueno, y ahí es cuando sale el Lortu Arte como acto público que se hace en el Euskalduna, efectivamente, y es la colaboración entre Eusko Alkartasuna y la izquierda abertzalea. Luego, a raíz de eso se constituye Bildu, voy a ser ahora sintético, se constituye Bildu con Eusko Alkartasuna, Alternativa e Independientes, porque todavía estaban ilegalizados. No, Aralar no. Bildu, Eusko Alkartasuna, Eusko Alkartasuna, Bildu éramos Eusko Alkartasuna, Alternativa e Independientes. Aralar apostó porque nos ilegalizaran, y si nos ilegalizaban, ellos se hacían con el jardín o con la huerta, ¿vale? Como no les salió bien, porque conseguimos salvar la ilegalización, gracias a que teníamos, pues bueno, también pues, gabinetes jurídicos importantes y luego, pues muchos, se preparó muy bien la defensa de aquello y conseguimos salvar la legalización de Bildu. Y luego se legalizó Sortu con unos estatutos que mandan narices, los presentaron también en el Euskalduna, allí estuvimos algunos, y allí renegaban de la violencia, pero de la A a la Z, Luego se incorporó al Aralar, no sé si ya en Amaiur o después, eso tengo duda. No. Amaiur sortu zanean, Aralar
egin zan, Aralar sartu zan, Bai. eta Amaiur. Hori da, Aralar sartu zan, eta aurkeztu ginen Madridera como Amaiur. Eta atara gendun kriston resultatu bat Madriden. 7 diputau. On PNV bitu bostea zer joko daukon, baina ze pasa zan, orduan PP keukala egun da 87 eskaino, mayoría absoluta. Izan bazan beste goera baten, 7 tintia eta gotzau, le hemos sacado tinta. Pero como no le hacía falta porque el PP tenía la mayoría absoluta con 187, lo he visto esta tarde, por eso me acuerdo, porque le he oído a Rajoy y estos contando ahí en el Congreso. Y bueno, se constituye Amaiur, ganamos las elecciones, que también son, no os creáis, porque en política, claro, se dice, hemos ganado las elecciones. Sí, pero es que las anteriores había ganado el Partido Socialista, con Zapatero, aquí, las generales. Y las siguientes, ¿quién ha ganado? Podemos. Y fíjate dónde estamos ahora, el Partido Socialista de ganar unas elecciones en Euskadi o Podemos de ganar unas elecciones en Euskadi. Que la política da muchas vueltas y que aquí al final o tejes alianzas y complicidades con tus próximos para ser una fuerza potente e con capacidad de influencia, o si no, a dos velas. Nire opinioa. Yo voy a ser un poco negativo. Yo a dos velas prefiero estar si los principios me los descojonan. Gure dutela a dos velas esan, nire oinarrizek zapalduten itxitze baino. Gure esan, negoziazioetan dana itzen da, bera, logika. Bai, esaten daue, los principios de tanto discutirlos llegas a traicionarlos. Esaldi betau, gitxukora bera hori dana. Gure esan, hombre, tampoco vamos a ser tontos. Pero los principios son los principios. Y aquí hay 3 ejes, igual 4. 1, el soberanismo, el independentismo o el Estado vasco, lo que queramos. Conceptualmente, ¿cómo? Pues confederalmente siendo la EAE más Navarra, más Iparralde, además con las velocidades que cada cual quiera llevar o pueda llevar. Vale. Hombre, la paz, la convivencia y la memoria es otro eje. Y la justicia social. Esos principios, esos ejes, digo, para la defensa general, es que son básicos. Yo prefiero debatir, conveniar temas a favor de las personas cuando dicen que no hay dinero para todo, que las infraestructuras. Dígase AHT, lo que quieras. O sea, esos son conceptos claros. Que si eso empezamos a discutir, lo tenemos jodido. Ganera, nik gaurko sola saldi hau enfokaten dut abertzaletasunetik. Orduan, gaur ez gauz azpigitura eta berbetan. Nik ulertzen dut abertzaletasunetik, printzipio horrek, nik ez dago dudaripe. Eusko Alkartasunak adibidez, esan dutena, rekonponidu indira mapa politikoak bere garaian, beste garai batzutan eta gero arrazkero bai. Baina zutinozun ardatz edo ege horrek printzipioak. Independentzista izatea, independentzia, Eusko Alkartasuna, sozialdemokrazia eta justizio soziala, eta Edurnek behin ezaustana bildu sortu gendunean. Bakarrik lortzia itxik bakia, hau da, eta desagertzia, merezio izan dau, hau pausu emotia batzia, Ezker Abertzaleagaz bildu sortzeko. Niri gauza bat gertatu jat, gaur arratzaldean da, kontan gotzuet, eta hau ez da trikinoela bat politikuk erabiltzen duguna askotan, eta da, ez da, benetan pasaiat. Prepararot goixian, ikutu zuzen gaizak, gehienak, ez? Earen sorrera, hauteskundiak 86-87, Bizkaiko kostaldean elkarlana, Berme Ondarroa lekitxo, Oldartzen ponentzia, independentzien aldeko mozioak, nahiz eta gero zeuko aipatu zen, ilegalizazioak, Aralar, urte gogorrak, Ezker Abertzalea lortu arte, Bildu, sortu Amaiur, tal, eta eskanean, amaitxoten nien esan dut, zer falta da? Eta bakizu zer faltaten izan dan? Eta. Ez dut aipatu behin, eta klaro, urte batzu pasa dira, baina astuta dakoagu ja, zelan markau da ben gure bizitza, zelan markau da ben Euskal Herrien bizitza, zelan markau da ben, eta zelako zailtasuna izan dan bere ekintza armatua abertzalion elkarlana garatzeko, ze hori oztopo handi bat izan da. Ez digun eukidudarik.
etaren presistentzia, eta izan da gehien banatu gaitxuna, abertzaliok. Nik hori argi dakoat, beti ukidot argi. Gehien banatu gaitxuna, eta izan da. Batzuk beti ukidot guzelako apostuak argi, bake biditekin bide zela. Eta bide armatu hori, garai baten transizio aurretik, hau da, frankismuan, baukiko bala zentzu bat. Eta, karo, dano bota euskertzi gora, karrero bolo, eta hori, por supuesto. Vale, bai. Baina esan dut, baina gero arrazkero, bide desberdinak markaduz. Eta gaur egun, Juan Carloseaz eztabaidatzeko ja apurtxu bat, printzipizutara jota, nor dago hurbilen beren printzipizutatik? Nik esango neuko Euskal Alkartasuna, el que más cerca está hoy de sus principios, de defender una justicia social y unas políticas socialdemócratas revisadas, si queréis, el que está más cerca de defender la independencia por vías pacíficas exclusivamente políticas y democráticas, o el que está por este camino de la paz, creo que somos nosotros. Es decir, son nosotros los que se han movido más a nuestros postulados que nosotros al de ellos. Sin miedo, no tenemos que tener miedo ni vergüenza de contaminarnos, creo yo. Es una... Lo lanzo para debatir con Juan Carlos. No. Ya, rápido. Hombre, argi dauna da, orain arte argi itxi dugule gure bidie, bake bidie esan dela. Argi dauela guk defendi dugune beti, Euskal Alkartasuna legez nau berbetan, beti izan dela bake bidie. Bake bidetik, demokrazizetik, eta errozoi danak danari entzunde. Ze askotan geu pentsatzen dugu eutakula errozoi eta beste batzu demostrartzen duzku bezetz. Alde bat ere gitzitze indarkerizek. Hori alde batetik. Niak horaten nahi, eta neupe bai bat eman jogiz haue tokadaz berbetan, eta esaten eban amaitxuten dan egunien indar armatuek gaitu zen preso tasune gurie, golpi emongo dugu. Eta ganera, bestiek esaten zandauen bestiek, arerizue, benetako arerizuek, zapaltzaldiek, arek esaten zandauen, desagertuten daniko danaitzik egin aldugu berba. Ikusten dugu ez? Ikusten dugu ez, da ganerak katalana eta gaur egunien gizau euren injarra, naiz eta laren abizajue ja Europan ez el cantautor de la Sofía. Baie, ondio kaleratu ez dauen katalanak, Kartzelaratu dauina akusazio bateitzik eta Europatik etoratzoena, hau ez dako zeikusik, eta berak gaur rehi dute moduen atzeratu dauena, ondino katalanak kartzelan dauz, horreitzik akuse dauinak. Estos son unos bárbaros. Los españoles han sido siempre igual que los franceses, que son más chauvinistas todavía. Unos bárbaros. De democracia, estoy hablando de los que están, porque hay españoles, personas fenomenales. Igual que hay vascos que son verdaderos desastres como personas. Y soy yo el primero. Pero el tema es que ellos lo que quieren es subyugarnos, tenernos aplastados. Está claro que nuestra vía y nuestra lucha, gure burru que esan da beti, oye, vale, me pisas, pues me levanto, y no tengo más remedio. Son más fuertes. Gracias que de vez en cuando... Y ellos aquí han ganado la guerra, y Hitler la perdió. Y Franco no ha sido ningún gilipollas, ha sido inteligente. Y al que tenía que eliminar, eliminaba. Y hoy estamos sufriendo todavía lo que padres, hijos y sobrinos y nietos han comido de lo que 40, 80 años, 40 dicen de Franco y después de Franco otros 40, etcétera, etcétera. Y el ejemplo que tenemos donde más están sufriendo es en Navarra. Y todavía tienen una fuerza electoral importantísima. Yo iba a terminar precisamente con tres apuestas de futuro y bueno, pues una era Navarra, precisamente. Porque la colaboración entre los abertzales y otras fuerzas progresistas, si algo ha traído, por ejemplo, es el cambio político en Navarra, incipiente, que solo se ha dado en esta legislatura.
en el Ayuntamiento de Iruña y en el Gobierno foral. Y que, bueno, pues vamos a ver si somos capaces entre todos de reeditarlo en el futuro, de aquí a un año. Pero si no hubiera sido por la articulación de las fuerzas abertzales, es decir, en el entorno de H. Bildu, la izquierda abertzale y Eusko Alkartasuna, Aralar, es que Navarra tenía su peso, alternativa en Navarra no existe, más la colaboración con el Partido Nacionalista, que era minoritario en Navarra, muy pequeño, pero en el entorno también de Usue Barcos estaba, pues esto, Geroa Bai y, bueno, ¿cómo se llama? Geroa Bai y demás, y luego con la colaboración de Podemos, pues no se hubiera podido dar eso. Luego, la colaboración bien entendida y sin renunciar a los principios, te permite iniciar el cambio en Navarra, en Nafarroa. ¿Será posible mantenerlo? No lo sé. Creo que lo están haciendo muy bien. Lo han hecho con mucho tino. Si hay un valor político en Euskal Herria ahora mismo, yo creo que incuestionable, es Asirón. Joseba Asirón. Usue Barcos ya tenía un perfil porque era una mujer muy conocida y aparte una profesional del periodismo y demás, pues ha sido una buena parlamentaria en Madrid y tal, pero Asirón ha sido un buen alcalde que ha sabido gestionar, pues bueno, pues todo el ímpetu que podemos tener las fuerzas del cambio y hacer un cambio tranquilo, escalonado, bueno, y amable si se quiere. Incluso sus declaraciones suelen ser sensatas y de momento no cometen muchos errores. Y yo creo que el cambio político en Nafarroa es uno de los valores que hay que destacar de la colaboración entre los abertzales. Otro segundo sería bueno, lo que está sucediendo en el Parlamento Vasco. Y bueno, pues las últimas elecciones, yo creo que Euskal Herria Bildu presentó una oferta atractiva, con una renovación de caras, unas mujeres de bandera, no digo por guapas, sino porque además profesionales, inteligentes, unos equipos que también tenemos aquí a una parlamentaria que es Lire Pinedo, nuestra parlamentaria por Vizcaya, unos equipos de gente brava, que hay Leire se debate en todos los plenos con las cuestiones económicas y bueno, hemos demostrado que con 18 parlamentarios y segunda fuerza como somos en el Parlamento Vasco, pues no es que seamos ya alternativa al nacionalismo, pero bueno, pero al nacionalismo del PNV quiero decir, sí, pero bueno, pero ahí estamos, presentando propuestas y además en este tema del autogobierno, pues le hemos cogido de brasete, le quicho esaten dugu moura, de brasete hartu dugu, eta geu ez daro jau, y le llevamos por la senda correcta. Desbrasitan. Y dentro del PNV hay tensiones con este tema. Hay gente que no quiere ir tan lejos. Y Ortúzar, pues bueno, ahí está manteniendo un poco el tipo y diciéndoles a los socialistas, cuidado, que no me podéis chantajear diciéndome que rompa con EH Bildu, porque vosotros en Madrid estáis gobernando conmigo. Y hace bien, porque también tiene que poner en valor la fuerza que tiene. Y bueno, pues para mí es una expectativa y una incógnita lo que puede salir de ahí. Puede salir un nuevo proyecto de estatuto o de estatus como el que en su día soñó Ibarretxe y nosotros trabajamos tanto como partido y apostamos tanto. Puede salir, ez dakigu, esaterako da. Baina momentuz, hito garrantzitsua. Beraz, Nafarroa, estatuto edo autogobernu ponentzia. Eta gero beste movimentu bat, ez du nahaztu bihar. Da, Lizarra Garazitari Zuzirian, baina ordutik be sortu da humus bat, sortu da lanbide bat, eta hor dagoz, lehenengo independentistak, eta gero gure esku dago. Eta hor dira realidade sozialak, mobitzen dauzenak, y bueno, danok a la expectativa ikusten Katalunian ze pasadan, porque claro, Katalunian be gogorrak ikusi deuz, ezta? Orduan, bueno, ikasin bidera handik gauza batzu zelan ezein, bakiu espainolak beti izango izena espainolak, eta horretan danak engo dira bat, indar espainolak. Beraz, ze estrategi jokatu bideon herri modura ez dakigu, baina herritxik urten bidabena bebai auspua alderdi politiku hori garra emoteko, hori aurrera botatzeko be, hori nik argi dakoat. Alderdi politikuok izan behar gara, bueno, kudeatzeko gizartien tendentziak eta hori be, baina guk ezin dugu pentsagarinik Euskal Herrien edo herritxarren gidari bakarrak ez. Herritxik sortu behar dira injarrak eta sortuko dira, eta horre bai. Eta egune baten, ekarriko da horrek, herritxak esatia, abertzale guztiz hori, baten biozue, eta estatus bat defendiu bizue. Eta nik horren amesa daukat, eta pentsatzen dut hori, bide horretan, egon barko harila, ezker abertzale izan dana, eta gu, eta beste batzuk egon EH Bildu barruan gauzenak, eta hor barruan egongo da Euskal Alderdi Jeltzalea edo PNV, eta egongo dira Euskal Sindikatuak, eta bar. Eta nik horren ametsa dagoet, eta pentsatzen dut, nik horrean zamaituko nukuen nire interbentzioa gaurkoz. Eta Juan Carlos exarratu dira. Puntualizazio baino ez.
Bata, zorionez gaur egunien iparraldien, orain dela gitxer arte, ez egon, gaur hiru herrialdiek esaten dugune bertandakoienak, ez da ize gorpuz moduen sortu die, eta mankomunidade legez sortu die, eta mankomunidade legez dauz lanien inoiz ez egon. Hori da, pauso interesgarri bet, herri baten frantzin txaubinismu dana, eta behitu zer pasadan zehazkako azterketak jundizenakara, eta frantzez. Eta korsue baitzi dakoela frantzez ez korso, eta bar. Orduen, hori alde batetik. Beste alde batetik, esan dauna, Navarran, baia, guri aldaketu hori badu gitxike, hemen, ia hiru herrialdeetan Euskal Herria Bilduk ere bazten badau, horretara esan behar dugu. Beste duzu bat da, ametik pentsati ez du ere basko. Gugu ez, presentaten bagara ere baztire. Eta enkuestak ordauz, eurek ataraten dauginak ordauz, bai beste enkuesta batzupe badauz. Eta hain ziur Gipuzkoan etxo emoten, hain ziur Gipuzkoan etxo emoten. Nago zaten, aldundize eta Donostiko alkatetza bez. Hain ziur etxo emoten. Beste gauze bata. Hombre, mundekarra, kentzimbu ba ondo, hobeto. Unai rebenteria. Ez duten ezakin da, zer duk izena eskualdi enpresi dagoena, bakizu eurek izan dut enpresa hori peneueku da, jode. Eskualdi, bustu iraldeko hori, ez, enpresa bat hau eskualdien, Urremendi. Bai, Urremendi legunin bakizu zesan ozten baten, enpresa baten biharri da zundela beraz ondalako ikastolan berbion, berbein bido zuatzu. Bardin segiten zuie, hau baino ez dako zuie. Arek, zantxo, karo, eske Urremendi be, une rementeria hortitatorri izen Urremendina. Bakizu duk esan duzten, kontzi Nikolas Ezemiek. Nos pasaría experto.